Eguerdion. Gogora Institutuko zuzendaritza kontseilutik at gelditu da Pilar Garaialde triplearen biktima dena. 5 postu betetzeko 2 proposamen luzatu zituzten EAJ, EH Bildu eta PSek, eta Garaialde izan da aukeratu ez duten bakarra. Egoera humilagarria, diskriminatzailea eta lotsagarria dela adierazi du Egiari Zor taldeko kideak. Gertatu da zerbait larria, zerbait benetan humilagarria, diskriminatzailea eta lotsagarria. Zeren PNV eta PSen botoei esker, estatuaren biktiman ordezkaritza bakarra gogoratik kanpoa utzi dute. Hautatu dituzte etaren 2 biktima. Eta estatuaren biktima ordezkatzen dituen hautagitza bakarra kanpoan utzi dute. Gaur hasi da Donostian Aintzane Pujanaren erailketaren inguruko epaiketa prozesua. 2021ko urte berri egunean desagertu zen Pujana eta urtarrilaren 4an topatu zuten bere gorpua Izarnazabalen. Gizonezko bat eta emakume bat auziperatu dituzte hilketa honengatik, gazte donostiarra bahitu eta prostituitzera behartu izana ere leporatzen zailerarik. Espetxaldi iraunkor berrikusgarria eskatu du fiskaltzak 2 akusatuentzat. Gipuzkoan lehenbiziko aldia delarik. Eguerdion guztioi eta ongi etorri gaurko albistegira. Pilar Garaialde Gogora Institutuko zuzendaritza kontseilutik kanpo gelditu da. 6 pertsona independiente proposatu zituzten EAJ, EH Bildu eta PSek 5 postu betetzeko eta bere izan da aukeratu ez duten bakarra. EH Bilduren proposamenetako bazen Garaialde, zeina triplearen biktima den eta egungo Egiari Zor kolektiboko kidere bada. Pasamos a votar en nombre de Pilar Garaialde. ¿Votos a favor? 5. ¿Votos en contra? 1. Abstenciones? 9. Gaurko erabaki hau oso larria iruditzen zaigu, ez du bizikidetza laguntzen, ez da biktimen errekonozimenduaren aldeko urrats bat izan, hau erabaki alderdikoi hutsa izan da. Memoria politikek hartzen ari diren norabide okerraren beste froga bat. Erabaki honek eta azken egunetan entzuten ari garen diskursoak eta ikusten ari garen jarrerarekin horrek eramaten gaitu birplanteatzera gogorarekiko izango jarrera eta gogoran izango presentzia. Gertatu da zerbait larria, zerbait benetan humilagarria, diskriminatzailea eta lotsagarria. Zeren PNV eta PSen botoei esker, estatuaren biktiman ordezkaritza bakarra gogoratik kanpoa utzi dute. Hautatu dituzte etaren 2 biktima. Eta estatuaren biktima ordezkatzen dituen hautagitza bakarra kanpoan utzi dute. Gipuzkoako Batzar Nagusiek erabakitzeko eskubidearen aldeko 2 mozio onartu zituzten atzo eguerdian. Proposamenek EAJ eta EH Bilduren aldeko 39 bozka, PS eta PPren aurkako 10 eta Elkarrekinen 2 abstentzio jaso zituzten. Hala, Gipuzkoako Foru Aldundiari Euskal Autogobernua eguneratzeko eta Espainiako gobernuarekiko harreman politikoa berritzeko eskaera luzatu zioten Batzar Nagusiek. Gipuzkoako Batzar Nagusietan politika orokorrari buruzko eztabaida izan dute goizean. Taldeek aurkeztu dituzten mozioak izan dituzte hizpide eta horien artean dago EH Bilduk eta EAJak erabakitzeko eskubidearen alde adostu duten mozioa. Bada bi talde hauen 39 bozkekin Gipuzkoako Batzar Nagusiek Aldundiari eskatu diote Euskal Autogobernu eguneratzea eta Espainiar estatuarekiko harreman politikoa berritzea. Elkarrekin Gipuzkoa abstenitu eginda eta PSek eta PPek aurka egin dute. Testuinguru horretan EH Bilduk eskatu du Aldundiak Batzar Nagusi mandatu irmo jaso eta bere gain hartzea, eta irekiko den estatus berriaren eztabaidan erabakitze eskubidan zentralitatea aitortzea. Gaur indarrean dagoen estatutua bere osotasunean bete dadin berariaz eskatzea lortu dugu. Baina ez hori bakarrik. Azken hamarkadetan eman diren eskumenen interpretazio erregresiboak ere salatu nahi ditugu. Izan ere, Euskal Herria nazio gisa aitortzea ezinbestekoa da herri gisa aurrera egiteko. EAJak dio aske eta demokratikoa behar dela etorkizun politikoa.
gure gero eta izaera politikoaren erabakitzaileak, gure ustez, abertzaleon ustez, bakarrik Euskal Herritarrok izan beharko inatekela. Herri bat garelako gure hizkuntza euskara eta historia propioa duena eta foraltasunean, hau da, gure eskubide historikoetan eta printzipio demokratikoan oinarriturik batez ere, aske eta demokratikoki behar dugulako gure etorkizun politikoa erabaki. Ildo horretan Elkarrekin Gipuzkoa erabakitzeko eskubidaren alde gertu da, baina eztabaida beste foro baten egin behar dela dio, sakonago aztertuz, horregatik abstenitu da. Orduan, nola bozkatu daiteke, nola arribitu daiteke, pleno berean, bi mozio, bata gauza bat dependatzen duna eta hurrengoa hori baztertu eta beste gauza bat eskatzen baldin badu. Gainontzeko taldeek ez dituzte moziook onartu. Popularrek argudiatu dute Euskal Herria bat ez duela Gipuzkoak osatzen. Gamboa jauna, ez gea herri bat. No somos un pueblo vasco. Somos 3 pueblos que juntos conformamos la Euskadi actual plural. 3 o si quieren, 7 si quieren hablar de una Euskal Herria. Sozialistak berriz etorkizunean estatutu berri bat adostaren alde daude, baina estatus berririk ez dute nahi. Estatuto sí, nuevo estatuto también a futuro, nuevo estatus no. Nafarroako hezkuntza publikoko langileak greba orokorra gauzatzen dabiltza gaur. Sektorean presente dauden sindikatuek antolaturiko elkarretaratzean izan da Iruñean, Irun Errejano. Kalera atera dira hezkuntza publikoko irakasleak sektore horretako sindikatu guztiek bategindako deialdian. Greba eguna da hezkuntza publikoan eta goizean zehar ikastetxe eta institutu ezberdinetako auzoetan pikete informatiboak egon dira. Eta zutabean hezkuntza departamentura igo dira, elkarrateratzea egiteko. Altsasun, Elizondon, Tafaian, Lizarran eta Tuteran ere egin dituzte elkarretaratzeak. Ratioen jeitsiera, lantzama arintzea, eros ahalmenaren berreskuratzea eta lan taldearen egonkortzera dira haien eskakizunak batit bat. Arratsaldeko 6etan manifestazioa egin dute Gurutze plazatik San Francisco plazaraino. Dagoeneko 2 ikasturte igaro dira Nafarroako irakaskuntza publikoko erakunde sindikalak ikasgeletako hezkuntza kalitatea eta irakasleen lan baldintzak hobetzeko premazkotzak jotzen ditugun hainbat eskari planteatu genuenetik. Ratioa jaitsi, la enkarga murriztea, bitartekotasuna murriztea eta administrazioak berak 2010etik galdu, tasatu eta onartutako erosteko ahalmenaren 15% berreskuratzea. Gure ikasleak bere aniztasunean hartatu nahi ditugu. Klaseak prestatu nahi ditugu. Material berritzaile eta motibatzaileak asmatu nahi ditugu. Aplikazio digital didaktikoak erabili nahi ditugu. Familiei arreta eskaini nahi diegu. Baina hezkuntza departamentuak inposatutako lan gainkarga etengabeak gure lana ondo egitea eragozten digu. Ezin dugu gehiago. Joan den ikasturtean bilera ugari izan genituen hezkuntza departamentuarekin. Eta lortu genuen gauza bakarra izan zen 28 irakasle gehiago izatea Nafarroa osorako. Ez zaigu nahikoa iruditzen. Hori izatea hezkuntza departamentuak eskaini nahi digun guztia. Hezkuntza publikoak bermatzailea izan behar du eta ikasle guztien benetako beharrei erantzun behar die. Eta horretarako funtsezkoa da lan baldintza duinak izatea. Gaur egun Nafarroko gobernuak gure hezkuntza publikoa zaintzeko baliabide gehiago jarri ditzan eskatzen dugu. Pazientzia agortzen ari da. Ez gara geldituko erakunde sindikalen eta irakasleen eskairei erantzuna eman arte. 10.000 baino gehiago gara. Ahora, docentes, gure txanda da! Aintzane Pujana gazte donostiarraren inguruko epaiketa prozesua martxan da. Gaur aukeratu dira epaimaileko kideak eta bihar testigantzekin hasiko dira. 2021ko urtarriaren 4an azaldu zen bere gorpua Izarna Zabalen indarkeria zantzuekin. Gizonezko eta emakumezko bat daude auziperatuta, Pujana bahitu, prostituitzera behartu eta erail izana egotzita. Bientzat eskatu du fiskaltzak espetxealdi iraunkor berrikusgarria. Donostiako lurralde auzitegian Aintzane Pujana gazte donostiarraren hilketa erabaki behar duen zinpeko epaimaila osatzen hasi dira.
9 kidek osatuko dute eta horiek erabaki beharko dute auzipetuta dauden bi akusatuak egozten zaizkien zantzugatik errudun diren ala ez. Ateak itxita eratuko dute epaimahaia eta bihar entzungo dira lehen testigantzak. Duela 3 urte eta erdi 2021ko urteberri egunen desagertu zen Pujana. Ondoren jakintzen, Aizarnazabalgo landetxe batean igaro zuela eguna akusatuekin batera, eta urtarrilaren 4an aurkitu zuten gorpua Aizarnazabalen, Etxabe auzoan, Urola ibai ertzan indarkeria zantzuekin. Hortik egun gutxira orduko hartan 23 eta 24 urte zituzten gizon emakumeak atxilotu zituzten, biktima txikita eduki prostituitzera behartu eta erailtzeaz leporatuta. Bi akusatuentzako espetxealdi iraunkor berrikusgarria eskatu du fiskaltzak Gipuzkoan lehendabiziko aldiz. Zigor kodeak aurre ikusten duen zigor handiena da, eta hala eskatu du kasu honetan erailketa eta sexu askatasunaren aurkako delitua biak batera eman direlako. Gaurrateak itxita eratuko dute zinpeko epaimahaia eta biharko saiorako daude aurre ikusita bi akusatuen testigantzak, baita beste 5 lekukoren deklarazioak ere. Edo nola ere epaiketeia hilabetez luzatzea espero da. Biharko deklarazioen ostean, urriaren 21 arte lan egun guztietan egingo dira saioak. Orduan erabakia epaimahaiaren esku utziko da. Espainiako Auzitegi Konstituzionalak indarkeria matxista jasandako emakume gipuzkoar bati eman dio arrazoia. Bere alabak aita bisitatzen uzteko nahia plazaratu zuen, zeinak emazte ohiari tratu txarrak egin izan zizkion. Gipuzkoako probintzia auzitegiak hasiera batean gizonari eman zion arrazoia, baina Espainiar auzitegiak emakumea eta adin txikikoa babestu ditu bere epailean. Indarkeria matxistagatik salatutako aita ikusi nahi ez zuen alaba baten ama gipuzkoarra babestu du Espainiako Auzitegi Konstituzionalak. Bikotea banandu ostean, aitak alaba ikusteko bisitak antolatu zituzten, baina umeak bisitak bertan bera uzteko eskatu zuen. Indarkeria arloko epaitegiaren arabera, dibortzio epaiak amari alaba elkargune batera eramateko betebehar pertsonalik ezartzen ez bazion ere, lankidetza jarrera eskatzen zion, eta Gipuzkoako probintzia auzitegiak eta Donostiako emakumearen kontrako indarkeriaren epaitegiak ezarri zuten, emakumea etzela ari jarrera hori betetzen, amonak jarrera proaktiboa hartzen ez zuelako. Hori horrela Espainiako Auzitegi Konstituzionalak onartu egin du emakumeak jarritako babes helegitea, eta ebatzi du aurreko bi epaitegiek hartutako erabakiek kontuan hartu beharko luketela bisita horiek indarkeria matxistaren testuinguruan gertatzen ari zirela eta adingabearengan eragina zutela. Nafarroako auzitegiak Boixos Noiz taldearen aurka irekita zegoen auzia artxibatzea erabaki du. Talde faxistako hainbat kidek Iruñeko Ezpala taberna erasotu zuten 2022ko azaroan. Bartzelona futbol taldeko jarraitzailez osaturiko talde ultraeskuindarreko hainbat pertsonari lokalean lapurtu eta irainkaritzea leporatu zieten, baina orain epaia bertan bera gelditu da. Nafarroako probintzia auzitegiak artxibatu egin du 2022ko azaroan Iruñeko Iturrama auzoko Ezpala tabernan lapurreta eta irainak egin zuten Bartzelonako zale ultraeskuindarren Boixos Noiz taldeko kide batzuen aurkako auzia. Zenbait ibilgailutan antolatuta bertaratu ziren Ezpalara Bartzelonaren zale fascistak, 20-30 pertsona inguru, makillak eta subengalak hartuta besteak beste. Tabernan zeuden pertsonei eraso zieten gutxienez 3 lagun zaurituz eta kalte materialak ere eragin zituzten. Osasunako zaleen ohiko topalekuetako bat da Ezpala. 7 hilabete beranduago 2023ko uztailean, Boixos Noizeko hainbat fascista atxilotu zituzten Kataluniako hainbat herritan. Ezpalaren kontrako eraso fascistan parte hartzeagatik eraman zituzten atxilo. Prozedurak aurrera jarraitzen du auzipetuetako batentzat bakarrik. Gainerakoek Nafarroako probintzia auzitegiaren autoaren arabera onura jaso dute Ezpala tabernan zegoela egiaztatu ezin izan dutelako. Baina osasunak sadarren Bartzelonaren aurka jokatu zuen egunean Iruñean izan zirela frogatu dute. Poliziak 15 pertsona identifikatu eta 9 auzipetu zituen. Ezpala taberna erasotzeko erabilitako makietako batean, DNA aurkitu izana erabakigarria izan da auzipetu bakarraren aurkako akusazioak bere horretan jarrai dezan. Autoak gaineratzen du ezin direla identifikatu erasoan parte hartu zuten gainerako pertsonak.
Eusko Jaurlaritzak 22,5 milioi euro bideratuko ditu Arabar Errioxako ardoa sustatzearen bidean. Sektorea murgilduta dagoen krisiaren ondorioak xamurtu eta egoera hobetzea du hizpide diru laguntza honek. Elikadura, landa garapen, nekazaritza eta arrantza sailburuak 22,5 milioi euro bideratuko ditu Arabar Errioxako ardoa sustatzeko. Krisi bati aurre egingo dion sektorearen premiazko beharrei aurre egiteko helburua dauka diru laguntzak. Amaia Barredo sailburuak adierazi duen moduan, erakunde publiko eta pribatuaren arteko lankidetzan oinarritutako ibilbidea proposatu du Barredok. Markaren bereiztea eta posizionamendua eta kalitate orokorra hobetzea helburu izango duena. Vamos a hacer una seria apuesta en comercialización y en promoción tanto en los mercados internos como en los mercados internacionales, en ferias con ayudas a las bodegas y también en misiones de mercados en auge como son Estados Unidos, Canadá, Japón, México, Suiza o Reino Unido, con una inversión prevista para esta legislatura de 22,5 millones para el sector de Rioja Alavesa. Talentu berrien erakarpena, formakuntza eta sektorearen eraberritzea beharrezkoak direla ere azpimarratu du sailburuak. Hau bermatzeko Baskulinari Centerren eda Drinks and Wine Campus proiektua sustatuko dutela adierazi du. En La Guardia, como saben, irá el centro especializado en vinos y en Vitoria-Gasteiz el centro especializado en bebidas. En ese sentido, dos centros con una clara vocación de posicionamiento internacional, de captación de talento y de formación especializada y de innovación, a los que dotaremos a lo largo de estos años de 10 millones de euros para su construcción. Lehen sektorearen zein arrantzan belaunaldi aldaketa eta berrikuntza sustatzea legegintzaldi honen helburu bat izango dela ere adierazi du Barredok. Sektorera belaunaldi berriak erakartzeko ekimenak abiatuz eta gizartearen erronka berriei aurre eginez. Israel-Libanon egiten dabilen erasoen intentsitate maila gorantza doa. Gobernu sionistako buru den Benjamin Netanyahuk deusestatu egin du suetena gauzatzeko aukera, eta badirudi Israelgo armadak lurreko erasoaldi bat gauzatu dezakeela. Kultura sailean, Donostiara goaz, zinemaldia azken txanpan baita. Sail ofizialeko filmeak lehian dira Urrezko maskorra nosk eskuratuko zain. Alfombra gorria blai izan ere gaurkoan eguraldi iluna eta euria barra-barra urtaroak agintzen duen legez, udazkena eta kantauriko ertz honetan euria da nagusi, baina zer esan, zinemagintzan ere ez da dena eguzki izpia eta dena dizdira, eta gaurkoan hain zuzen ere edukira bagatoz izan ere Donostiako nazioarteko 72. Zinemaldi honek agerian utzi du Euskal zinegintza badoala aurrera, baina akaso nahikoa baliabiderik ez ote, zergatik hain ekoizpen gutxi euskaraz ekoitziak, zergatik emakume zinegileek zuzendutako fikziorik ez 2008az geroztik galderain bat eta euskal zinemaren galan mai gainean jarriak izan ere ez dugu ahaztuko Elena Iruretak eta Edurne Azkaratek jasotako garaikur goraipamen horretan mezu hau ere alfombra gorriaren gainera jaurtea izan zela eta Edurne Azkaratek egindako adierazpenek sare sozialetan barra-barra eta bolo-bolo segitzen dutela. Bultzada saria Edurne Azkarate.
Plazerra da Euskal Zinean egindako lanarengatik aitortza etxean Euskal Herrian jasotzea. Hainbeste admiro eta errespetatzen ditudan kideen aurrean. Proiektu amankomun bat partekatzen dugulako. Gehiegitan herri txiki izendatu dugun honek pasa du txiki izatearen garaia. Asko dugu eskaintzeko eta gure buruak serioki hartzea merezi dugu. Sari hau ere horren erakusle. Desiatzen nago, antza loratzen ari zaigun Euskal Zinemak zer nolako bistak utziko dizkigun ikusteko. Hala ere, Euskal Zinea deritzon horri euskara falta zaio eta euskal kulturak filmak ditu faltan. Kultura eta tradizioa uztartu egingo dira asteburu honetan Araban. Izan ere, Landak Edadan Dia jaialdia ospatuko da Kuartangon, bihartik igandera bitarte. Ostiralean, Añanako kuadrian kokatua dagoen Kuartengo udalerriak Landak Edadan Diaren ateak irekiko ditu. 3 egunez talentu, kultura eta tradizioaren inguruko jardunaldiak egongo dira bertan. Goizeko 10:00etan izango da aurkezpena, Kuartengoko antzerki areto handian hain zuzen ere. Gerora, 9 arte, 5 areto ezberdinetan talentuaren inguruko tailerrak, hitzaldiak, mahai-inguruak zein kontzertuak eskainiko dira. Larun batean berriz, 10:00etatik ordu batetara iraungo du eta kultura izango dute gaiburu. Eta igandean bukatzeko tradizioaren inguruko ekitaldiak izango dira, 10:00etatik 9:00etara. Besteak beste, De Pedro, El Nan Trio, De Mode Quartet, Los Niños Jesús eta bar izanen dira bertan. 2022an izan zen lehen edizioa, urterik urtera diskurtso berdina aldarrikatuz. Gizarte aldaketarako une hontan, landaremuak zeresan eta egiteko asko duela aitortzen dute. Hau horrela, topaketaren helburua honen aurrean bidegurutze bat izatea dela diote. Honetarako, ikuspegi eraikitzaile zein berritzaile batetik, landa garaipen justu, oparo eta iraunkor baterako erantzunak aurkitzeko proposamenak jarri dituzte mahai gainean. Ipar Euskal Herrirantz garamatza aste honetan Koldo Otamendik RTZ kolektiboa eta haien euskaraz eginiko rap musika ezagutzeko asmoz. Gaurko musika zuzenan telebista saioan RTZ kolektiboa ezagutzeko aukera izango dugu. 2021 urte inguruan Baionako Zizpa gaztetxean sorturiko musika kolektiboa da honakoa. Musikalki rap giroetara bideratuta. Zizpa gaztetxeak antolatutako rap tailerretan elkartu ziren taldekideak. Bertan erritma eta erritmoak egiteko elkartzen ziren, eta gerora sortu zen talde bat osatzeko ideia, horrela RTZ kolektiboa sortuz. Kolektiboa gaur egun horrela osatua dago. Rap ahotsetan Petri, OPH, Fred Asial eta TLM. Disko jartzailenanetan berriz eta sampleak eta baseak eginez, Digigual disko jartzailea. Taldekide bakoitzak bere egitasmoa du, eta bakarkako saioak ere eskaintzen dituzte nunbait. Hala ere, RTZ kolektiboaren indargunean hortan datza, kolektiboaren indarrean. Lau raplariak batera agertzen dira gertokian, guztien artean egindako errima eta erritmoak sortuz. Atzean, musika jartzen, esan bezala, Digigual. Esan bezala, Baionako Zizpa gaztetxean egiten dituzten saioak RTZ kolektiboko kideek. Hala ere, taldekide bakoitza herri ezberdinetakoa da, eta horrek ematen dio taldeari nola baiteko berezitasuna. Abeslari bakoitzaren errealitatea ezberdina da, baina baituzte gauzak amankomunean, eta RTZ kolektiboan hori azalaratu nahi dute. Izan ere, kantuen letrak dira taldearen ezaugarri bat, kalean sorturikoak dira musikariak, bakoitza bere kalean, bakoitza bere errealitatearekin, baina RTZ kolektiborako idazten dituzten kantuetan, badira zenbait gauza amankomunean. Esaterako argi dute euskara dela bere hizkuntza nagusia, euskaratik egin nahi dute rapa, euskal jendartarentzako, baino bai bestelakoentzako ere. Izan ere, rapa gaur egun Frantzian dagoen musikararik zabalduena da, eta hemen Euskal Herritik erakutsi nahi dute ere, euskaraz ere rapeatu daitekela. Taldearen debuteko diskoak konkista izena darama. Formatu digitalean ikusi du argia, plataforma digital guztietan, baita ere YouTube eta bestelako kanaletan ere. Diskoak ez du oraingoz formatu fisikorik, eta taldeak zuzenekoetara egiten dugun bita, taldearen benetako errealitatea ezagutzeko.
Taldea sortu zenetik ona ez da denbora askorik pasa, baina dagoeneko lortu dute izen bat iparraldeko musika eszenan. Kontzertu ugari eskaintzen dituzte Lapurdin, Baixen Nafarroan eta Xuberoan, eta orain hegoaldera etorri nahi dute. Hemen ere, beraien konkista zabaltzera. Izan ere, taldeak kantu berrien sorkuntza murgildua da egun, eta bide horretan kantu berri batzuk grabatzen ari dira Mutrikuko Ame estudioetan. Hauek laster ikusiko dute argia, baina bitartean konkista diskoarekin gozatzeko aukera izanen dugu. Esan bezala, gaur, hemen, Hamaika telebistan, gabeko 10:00 aurrera, musika zuzenean telebista saio ikusteko aukera izango duzue, non RTZ kolektiboa izango diren protagonista. Era berean, nahieran, hamaika.eu satelit digitalean ere, ikusi ahal dituzue gure saio guztiak. Kolektiboa, deitzen da RTZ, eiten dut gaizketa, esalatu RTZ. Neskatoak dokumentala ikusteko aukera izango duzue bihar 11:00 gaueko 10:00. Ipar Euskal Herrira frankismo garaian neskatolanak egitera joan ziren emakumeen historia kontatzen du dokumental honek. Pentsazozu gerra akautota hemen zertzen, no? Ze miseria zen. Baita zenbat gauzko zen biak, denetko biharze. Peseta erausten dituen. Eta 1000 eraustera joatia bertaldera, kriston aldaketa zen. Ura zen gogorra. Ura baizela gogorra, Jesus. 3 hilabete egun bat libre izan gabe. Kotizatu segitun etziguten inen, porka nik behitu dutenin dut urte bat kotizatu. Bizimusika bideoklipen saioaren programa berri batez gozatzeko aukera izango duzue bihar 11:00 telebistan, arratsaldeko 4:00. Gure aldetik besterik ez. Gogoratu, 11:00aren webgunea eta sare sozialak eskuragai dituzuela informazioa zabaldu nahi izan ezkero. Ondo izan eta bihar arte. Kolektiboa, deitzen da RTZ, eiten dut gaizketa, esalatu RTZ. Eta tartekan, garazin edo kanetan, txorku zizpagetetxean, handitzen iparaldean, kontzertuetan, fesibaletan, jendeak dira egarri, zure indarra ekarri, gure mundura etorri. Kontzertu